Euskal Herria. 1978 urria, azaroa eta abendua. Bai, garai hartan ikuskak agertu ziren. Horietariko lehena, geroko beste asko bezala, honela hasten zen, laino tartean. Dagoeneko 3 urte igaro ziren Franco hil zenez gero. Eta orain dino, alde guztietatik lainoak garbitzen iharduten zen. Egun itxaropentsuak haiek. Zerbait berriaren atarian egonik, zer izango ote zen jakin nahia. Eta areago, ura lortu nahian. Batzuek, etorkizun hori zein zen argi zuten aspalditxutik. Beste batzuek argi omen zuten ere. Ezen falta ere, iraganaren eta geroaren arteko lokarria. Zertzan aranagoiri, Sabin, utopiko haundi bat. Utopikoak egiten diote munduari aurrera arazi. Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Zalantzarik gabe, utopiko hauek berarentzat atzoko eta gaurko gudariak dira. Eta baita ere, Euskadiri eguneroko lanean aurrerarazi egiten diotenak. Eta herri zahar honek ia galdurik zituen artea, kultura hitz batez bere jatorrizko nortasuna berreskuratzen saiatzen ari direnak. Horien artean, horiekin batera, guk geuk beharrezkoa ikusten genuen beste lan bati ekin genion. Euskal zinemari alegia, hauxe zelakoan, hain zuzen ere, guri garbitzea segokigun lainotartea. Baina Euskal zinemak zer izan beharko luke? Guk ez genekien. Asteko goa baizik ez genuen, eta baita ere, aukera orokor bat gure erantzuna finkatzeko. Hau zen gure aukera. Euskadi nazioa da, eta ondorioz Euskal zinemak bere kultura nazionalaren atal bat izan behar du. Horrela, Euskal zinema praktikan eta praktikaren bidez definitzeko saio gisa sortu ziren ikuskak. Hasieran, helburu honek Euskal Herrian filmatzera bultzatu gintuen. Aturritik Ebrora, Bizkaiti Zuberora. Behin-behineko definizioa gauzatzen ari zen. Euskal zinema Euskal Herrian egina dena da. Baina ez zen hori. Orduan ere ez zela nahiko iduritzen zitzaigun. Pasaia berberak ikus genitzakeen espainiar edo frantziar filmeetan. Gure herriaren gana jo behar genuen. Luzaroan isilik egon ondoren, herria berak hitz egin behar zuen. Ni arrantzali naiz, eta batzut bi ume. Bat ikastolan libitzen da, eta bestia datoen urtean dazi beharra. Bat nintzat pagatzen ditu 2.500 peseta. Eta hori niretzat asko da. Zergatik naiz itzasun ibili hilabete batzuek, gero etortzen die negu partian eta jaleot asko, eta egoten gara lan egin gara. Hau da nire herria. Hemen jaio nintzen, hemen ikasi nuen 6 urte arte. Eskola honek ez zuen bizitzarik. Baina da eskolara joan behar izan nuen. Gehien batez pentsatzen da baserriko problema diru problema dela. Baina ez da hau. Baserriko problema estruktura problema da. Bere ahotsa lehen biziko aldiz entzuten zen zineman. Eta ez kantatzen edo oihukatzen bakarrik. Ez, orain bere arazo eta keskak aipatzen zituen. Gaztek ez dute iten euskera. Behin, euskeraz 2 hilabete ikasten nera matzalarik, nire lagun bati dei egin nion zenbait gauza kontatzeko. Eta hasi nintzaion euskeraz hitz egiten, baina hitz totelka eta momentu batutan trabatu nintzen erabat. Orduan berak hori ikusita esan zidan erderaz. Cuando aprendas mejor, me vuelves a llamar. Bere aspaldiko aintzinatea. Lehen, kromainon askazia baldin bazan, orain, hemen,
Ahoina mendinguruan, Kromainon hoi, bihurtu zan, pixkaka, bihurtu zan euskal giza mota. Edo esain aspaldikoa. Gernikera sartu zinien tropak Gerniken egon itxen. Bombardea pasata gero izan zen. Hemen elizan sartu ziren moruek. Da gero, guri ekarri euskuen garbitxuteko elizie. Da hemen pileen kaka egon zen, eurek einikue, da ize begu gaur etxu egin duen. Bere oraina, bere bizitza, bere esturak eta bere geroa. Bazirudien definizioa gero eta zehatzago zela. Euskal zinema, Euskal Herrian, Euskaldunok eta Euskaldunoi buruz egina dena da. Ez zabalegia edo eztuegia. Emeki, gero eta argiago, gero eta nabarmenago, ohartu ginen Euskal zinema euskaraz egina zela, ala ez zela. 20. ikuska, 23. Horregatik, gaur egun 20 ikuska egin ondoren, guri ere galdetuko baligute amoina honi bezala, Zuk zer gordeko zenuke zure bilobentzat? bere erantzuna oso osorik geurea egingo genuke. Euskara. Bai, zinema euskaraz egitea izango litzateke guk emango genieken lekukua ikuskaren etapa bukatu eta beste lan berri batzuri ekiterakoan. Lehen ikuskatik 6 urte igaro dira. Euskal zinema eta Euskadiren arazo eta burrukek hor diraute. Horregatik, amaitzen dugu orduko gogo berberarekin eta hitz berdintsuekin. Euskal Herria 1984, azaroa eta abendua. Baina hori bai, laino gutxiagorekin. Sudor pulsar